Gauden ala ez, dana entzuten dan, bai, prest dugun, sartzen da soinua, bai. Bueno, egun on eta beti bezala ongi etorri gure prentsa agerraldi honetara, asteartero egiten dugun honetara. Bi kontu dugu gaur zuei helarazteko, alde batetik aurrekontu irekiak izeneko dinamikaren berri eman nahi dizuegu, eta gero Itsaso udalerriaren inguruan ere, helegite bat aurkeztu dugu eta horren berri ere eman nahi dizuet gaurko honetan. Aurrekontu irekiak, 2018 dinamikari aurre egiten diogu, hasiera ematen diogu, eta kausu honetan aurreko legealdiaren, eskarmentua, esperientzia kontutan izan da, berriro ere abian jartzen dugun dinamika da. Gipuzkoako Foru Aldundiko aurrekontuak egiteko beste modu bat da, herritarren iritziak, proposamenak, hausnarketak, kontuan izaten ditugulako, eta lurraldeko elkarte desberdinekin egon ondoren, beraien hausnarketak, iritziak, proposamenak, iradokizunak ere aintzat hartuta, aurrekontu proiektu bat garatzeko prest gaude. Gipuzkoako etxe guztietara bidaliko dugu hemen aurreikusten duzuen, mapa hau, bai? Eta mapa honetan Gipuzkoako, mapa bat da, eta hemen datu esanguratsuenak, gure gestioko datu esanguratsuenak aipatzen ditugu. Datu horietan gainera, ikusiko duzuen bezala, gestioko datuak dira, emaitzak dira, eta datu, jaitsiera importante bat egiten dugu. Ez dugu bakarrikan, departamentu bakoitzak zenbat milioi kudeatzen ditun, baizik eta kudeaketa horren ondoren zer nolako emaitzak lortzen ditugun. Eta hau da garrantzitsuena. Gure kudeaketaren emaitza esanguratsuenak, horiek guztiak herritarrekin partekatu, herritarrei galdetu zein den bere iritzia, hausnarketa egin ondoren proposamenak, iradokizunak jasotzea, hurrengo urterako aurrekontuak garatzerakoan, proiektua egiterakoan, bat egiteko herritarren apostuekin. Esan bezala, Gipuzkoako etxe guztietara bidaliko dugu esku orri hau, eta gainera 37 herritan karpa batzuk, jarriko ditugu herritarrengana hurbiltzeko eta hausnarketa guzti horiek jasotzeko. Eta zuzeneko komunikazioa ere landu nahi dugu. Horretarako, kanal eta gune guztiak erabiliko ditugu. Hortaz, aurreikusten dugu, lurraldean, herriz herri, topaketak izango ditugula, hitzaldiak ere, antolatuak ditugu, eta nahi duguna da herritarrekin zuzeneko komunikazio hori landu, baino, esan behar daukat baita, eta guretzako garrantzi handia duelako Gipuzkoan dagoen sare, elkarte sare, guzti hori, nahi duguna da elkartetako ordezkariekin ere topaketak egin. Antolatzen ari gara, eta gaur hasiko dugu, Urnietan topaketa guztiak. Adibidez, gaur Urnietan 10 elkartetako ordezkariekin egongo gara, bilduta, iritziak eta hausnarketa guztiek jasotzeko. Azkenean, proiektuak garatzerakoan eta batik bat, aurrekontua garatzerakoan, ez dezagun ahaztu aurrekontuak direla, foru arau importanteenak, politikak garatzerakoak, ekimenak garatzerakoan, ulertzen dugu hor ikusi behar dagoela gure apostu sendoa kultura berri baten aldeko apostua. Kultura politiko berri baten aldeko apostuak esan nahi du, proiektuak garatzerakoan, proiektuak definitzerakoan ere herritarren eta elkarteen iritziak ere kontutan izaten ditugula. Gaina, pentsatzen dut, horrela ere, zuzeneko komunikazioa garatzerakoan, gure ekintzak eta ekimen nagusienak foru aldundiko, politikak, babes handiagoa izaten dituztela. Jendeak ere badakilako zergatik garatzen dira zenbait proiektu. Herritarren ideiak txertatzeko aukera ematen denean ere herritarrek bat egiten dute eta proposamenak iristen dira. Eta gauz txikietan ere izugarrizko eragina dauka, horrelako bideak eta horrelako proposamenak jasotzerakoan, beste modu bate garatzen direlako, aukera handiagoa izaten dute. Eta gainera herritarrek ere badakitelako guk memoria bat idazten dugula. Memoria bat, proiektua bukatzerakoan, proiektua aurrekontutan ere. Ikusiko da, zein idei gelditzen diran kanpo eta zeintzuk hartzen diran aintzat, eta idei guzti horiekin, guk memoria bat egiten dugu. Memoria hori ere izugarrizko garrantzia dauka, zeren azkenean ere herritarrei bueltatu egiten zaie, zer proiektu, ze hausnarketa hartzen diran kontutan eta zeintzuk ez. Decía, por tanto, que hoy en el Consejo de Gobierno dos temas hemos abordado y uno de ellos, desde luego, tiene una especial significación para nosotros, que es el proyecto de los presupuestos abiertos del 2018. Con este proyecto lo que pretendemos es acercarnos a la ciudadanía, establecer una relación más directa con las entidades sociales tan importantes en el territorio de Guipúzcoa, establecer por tanto nuevos canales de comunicación para recoger por parte de la ciudadanía y por parte de las principales instituciones, empresas, agentes culturales, deportivos, asociaciones en general, las ideas, nuevas propuestas y reflexiones en relación a los presupuestos de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Ya estamos elaborando el proyecto de los presupuestos del 2018 y para ello nos parece que es imprescindible que nos vayamos acercando a la ciudadanía y que recojamos, que hagamos un check-in, un chequeo de cómo ve, cómo observa la ciudadanía en general la gestión de la Diputación, y para ello hemos hecho un esfuerzo con un mapa en donde hacemos una bajada con detalle con los resultados de las principales áreas de gestión que tiene la Diputación, y por tanto creemos que de esta manera va a ser más fácil también que la ciudadanía tenga a bien poder realizar reflexiones, porque va a tener también seguramente mayor conocimiento para hacer una reflexión y además sobre este marco hacer también sus apuestas, sus reflexiones y, cómo no, hacernos llegar nuevas ideas, nuevas sugerencias para que recojamos en el próximo borrador de presupuestos y, como bien sabéis, aprobar así en diciembre los presupuestos de la Diputación para el 2018. Vamos a enviar a todas las casas este mapa con la bajada a detalle de los principales resultados de la gestión de la Diputación. Va a tener también, por tanto, cada ciudadano o cada ciudadana la posibilidad de mandarnos a la Diputación cuáles son sus nuevas propuestas o cuál es su reflexión sobre lo que estamos haciendo. En segundo lugar, vamos a acercarnos a 37 municipios del territorio de Guipúzcoa para establecer una relación más directa con la ciudadanía a través de las carpas que vamos a poner en esos municipios, y además también vamos a organizar charlas, conferencias, encuentros con representantes de las principales asociaciones de Guipúzcoa. Vamos a estar con los nuevos emprendedores, con aquellos hombres y mujeres que emprenden nuevos negocios y que quieren hacernos llegar sus nuevas propuestas. Vamos a hablar también con las entidades culturales, deportivas, para que nos hablen de cómo podemos facilitarles la gestión con la Diputación Foral de Guipúzcoa. Por tanto, queremos acercarnos también al mundo educativo y vamos a hacer especial hincapié para estar en muchos centros educativos de formación profesional, pero también con alumnos y alumnas de bachillerato y también de la universidad, para que conozcan la realidad de Guipúzcoa, diría en primer lugar, también de la realidad de la gestión de la Diputación Foral de Guipúzcoa, y así además recoger, como decía, sus nuevas propuestas. Ideas, reflexiones que nos ayuden a mejorar la gestión de la Diputación Foral de Guipúzcoa y que podamos también encarar con éxito los retos que tiene también el territorio. Y además nos comprometemos, por nuestra parte, a escribir al final de esta iniciativa una memoria en la que se le diga a toda esa ciudadanía que va a participar cuáles de sus ideas se van a recoger en el presupuesto y cuáles no, por la razón que fuera. Por tanto, eso es importante. El objetivo de acercar la Diputación, recoger las propuestas de la ciudadanía y además rendir cuentas. Rendir cuenta a través de una memoria en la que se le va a decir a ese ciudadano o ciudadana que participa en esta actividad cuáles de las ideas que nos han hecho llegar van a estar en el presupuesto y cuáles no, y el por qué, que tan importante es el por qué. Ya lo hemos hecho, hicimos este 17 un primer ejercicio, pero fue, reconocemos, Entre dos periodos electorales, y la verdad es que fue muy rápido y en un periodo corto de tiempo, y esta vez sí que lo vamos a realizar con mayor esfuerzo, con mayor tiempo y acercándonos, insisto, al mayor número de municipios y manteniendo los encuentros que con todos aquellos que quieran estar con nosotros, pues de aquí a verano, ¿eh? Me parece que es muy, muy interesante. Y además también vamos a hacer un especial hincapié en Internet, ¿eh? El año pasado no funcionó. Es verdad que funcionaron muy bien los encuentros y las carpas, pero creemos que hay que hacer un esfuerzo y solamente porque el sistema era muy complicado, este año hemos hecho un esfuerzo por agilizar, facilitar la comunicación a través de las aplicaciones móviles, a través de la página web de Internet. Es, por tanto, mucho más fácil hacernos llegar esas sugerencias, peticiones por parte de la ciudadanía y de las asociaciones. Hori esan bezala alde batetik eta beste aldetik ere geneukan itsasoren inguruan, itsaso udalerriaren inguruan ere, aldundiak erabaki du gaur auzi errekurtso bat aurkeztea. Ebazpen aintzat hartuta, gogoratuko zate uko egiten ziola itsaso udalerri gisa inskribitzeari eta Espainiako gobernuari oraingo honetan errekurtso bat aurkeztea erabaki dugu, tokiko entitateen registroan uzteko itsaso hori, erregistratzen. Eta errekurtso horretan gainera, kautelazko neurri positiboak hartzeko eskatu dugu. Ulertzen dugulako, itsaso udalerri bezala inskribatzeko aukera izan behar duela, desanexio dekretuaren aurka estatuaren abogatuak Euskadiko Justizia Auzitegi Gorenean aurkeztutako helegitearen inguruan erabakitzen den bitartean. Ulertzen dugu neurri positibo hauek hartuta, aukera gehiago izango dugula, erreztasun handiagoak izango ditugula, itsasok behar duen gestioak egiteko, behar dituen erabakiak hartzea. Decía, por tanto, en relación a la cuestión de Itsaso, el Consejo de Gobierno ha decidido interponer un recurso contencioso administrativo contra la resolución del 28 de febrero del 2017, por la que se le deniega la inscripción de Itsaso como municipio en el registro de entidades locales de la Administración General del Estado. La Diputación en dicho recurso va a solicitar que se tomen medidas cautelares positivas, es decir, que mientras el abogado del Estado y, por tanto, la justicia no decida lo contrario, vamos a solicitar que se tomen medidas cautelares positivas, que cautelarmente, por tanto, se inscriba a Itsaso como municipio en tanto en cuanto, no se dirima el recurso contra el decreto de desanexión que aprobó, como bien sabéis, esta Diputación Foral de Gipuzkoa. Horiek dira gaurko bi erabakiak eta hemendik aurrera zuen galderi erantzuteko prest. Ez, gainera hau ondo dakizuten bezala osasun gaiak Eusko Jaurlaritzaren gaiak dira eta horrelako erabaki bat hartu aurretik lehenengo, Eusko Jaurlaritzaren iritzia jakin beharra daukagu zein den, ezta? Eta gero, horren inguruan hartu beharreko, ikuspuntu fiskal batetik hartu beharreko erabakiak hartuko litzateke, ezta? Edozein kasutan interesgarria iruditzen zait sortutako eztabaida. No, son temas que están ahí en el debate social y político, pero como bien conocen ustedes, todo lo relativo a la sanidad es una competencia en exclusiva del Gobierno vasco. Allí se estarán haciendo las oportunas reflexiones y en caso de que se entienda que sea necesario, será también, por supuesto, las haciendas quienes pongamos en marcha algún tipo de medida de este tipo, ¿no? Pero, insisto, dejemos, por tanto, al Gobierno vasco que realice Las reflexiones oportunas en un debate que entiendo que es importante, necesario, interesante en cualquier caso. No nos consta en absoluto. Yo quería preguntar, hoy es el día contra el acoso escolar, no sé, bueno, la Diputación qué tipo de medidas o proyectos está impulsando para combatir este problema. Bueno, yo creo que la Diputación Foral de Guipúzcoa lo que muestra es continuamente a través de sus políticas una sensibilidad muy importante y denuncia cada vez que se vulnera cualquier tipo de derecho humano. Y en relación al tema del bullying, que todavía sigue siendo una realidad en muchos centros escolares, en primer lugar, en la medida en que trabajamos también con centros educativos y trabajamos también con entidades sociales, deportivos, culturales, vemos que sigue siendo una realidad a la que hay que combatir continuamente. Y la Diputación Foral de Guipúzcoa, como novedad desde el Departamento de Cultura, ha puesto en marcha también este año un nuevo campamento, un campamento en el que las cuestiones ligadas al modelo educativo, a los valores, a los principios, a trabajarlos correctamente, desde luego de una manera incansable vamos a seguir apostando por proyectos de este tipo. Por lo tanto, la Diputación va a combatir, porque además así lo pone en su sistema de integridad institucional, en los valores y principios que tenemos marcados para desarrollar nuestras políticas, desde luego el combate a la falta de respeto, el combate a cualquier violación de derechos humanos. Egia da, Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, Gipuzkoako baloreak eta printzipioak izugarrizko garrantzia dutela, ezta? Eta horrela daukagu gainera, ondo jasota legealdi hasieratik gure, erakunde, sistema integridade baten, daukagu gainera oso ondo definituak. Garbi daukagu gainera horrelako, ekitaldi bat, ekintza bat, bullyingaren inguruan sortzen den, bakoitzean gure, hezkuntzan, gure hezkuntza sisteman, hor erakunde guztiok, udalak, diputazioak eta nola ez, Eusko Jaurlaritzak bat egin behar dugula horren inguruan borroka bat egiteko, ezta? Ikusten ditugu bai Gipuzkoako zenbait elkartek lan oso, garrantzi handikoa egiten ari direla guzti horren, inguruan. Esan behar daukat gainera Gipuzkoako Foru Aldundiak abian jarri duela udaleku berezi batzuk ere gai hauek, lantzeko. Ikusten dugu baita ikastolen elkartetik ere berritzaileak diren sistema batzuk ere garatzen ari direla aurre egiteko bullying, kasuei. Beraz, nik esango nuke gizartearen kontu bat dela, ez bakarrik, hezkuntzaren kontu bat, eta danok beharrezkoak, garela bullyingari aurre egiteko. Otra pregunta. ¿Cuándo empiezan las obras de la semana que viene, no? Si todo marcha según lo que está previsto, la idea es que las próximas semanas, y en especial las semanas y la semana que viene, empiecen también las obras, no solamente en la incineradora, insistimos en el complejo medioambiental, ligado, por tanto, a la obra de Zubieta. No, a ver, yo entiendo, de verdad, entiendo que es un tema el de los residuos que está casi problemático, que sigue siendo problemático en muchos de los casos, pero que ya tiene vías de solución. Por tanto, es verdad que hay muchos ojos mirando cuándo empiezan esas obras, cuál va a ser el desarrollo de esas obras, pero yo creo que la ciudadanía guipuzcoana observa que la gestión de los residuos tienen ya solución en el territorio de Guipúzcoa, observando también que la concienciación en el reciclaje cada vez es mayor. Y ahí están las tasas que demuestran que municipio a municipio, las tasas de recogida selectiva empiezan a aumentar de manera considerable y que eso lleva consigo el clasificarlo bien en nuestros hogares, clasificarlo bien en nuestras empresas, los residuos, saberlos recoger correctamente, hace también que aumente, como no, el reciclaje. Y finalmente vamos a tener un modelo vanguardista en lo que es la gestión de esos residuos que no se pueden reciclar a través de unas instalaciones, insisto, modernas, Vanguardistas y de primera en el territorio de Guipúzcoa en comparación con otras realidades europeas. Por tanto, las obras van muy bien, se han terminado ya todos los follones que teníamos, también los recursos en los tribunales, y esto avanza. Gipuzkoa avanza en general. Bai. Obrak seguraski hurrengo astean hasiko dira, hasiera emango diogu, eta azkenean guk ikusten duguna da hondakinen kontua, kontu konpondutako kontu bat dela, ezta? Obra hauekin, nik uste dut, herriz herri, hondakinen emaitzak aztertzen baldin baditugu, ikusten duguna da birziklapen tasak igotzen ari direla, eta horrek esan nahi du kontzientzia gero eta handiagoa daukagula herritarrok, ondo bereizteko hondakinak gure etxetan eta ondo banatzeko baita kontenedoretan eta bukatzeko, ondo birziklatzeko hondakin guztiak. Baino garbi dugu baita horrek ere bukaera bat behar duela eta bukaera hori ere txukun nahi dugula kudeatu. Eta hortarako, nola ez, Zubietan aurreikusita dagon, azpiegitura horiek, gainera azpiegitura modernoak izango direnak, erreferentzizkoak, Europa mailan, ulertzen dugu, txukun eta ondo eta modu egokian kudeatuko ditugula hemendikan aurrera baita, hondakinak Gipuzkoako lurralde honetan. Listo, eskerrik asko.